gaur bildu gara hemen, aldarrikatzeko, ba, Magna Magnesitas de Navarra multinazionalak Erdizen egin nahi duen proiektuaren kontra gaudela. Proiektu hau, Baztango Bazkaleku komunal baten erdian eginen dute, Natura 2000 sarearen baitan dagoen Aldude Mendi zekaren barnean, beraz, eremu babestu baten barnean, eta Erdizko Bazkaleku hau, Saioa Mendiaren ondoan dagona, Baztango Bazkaleku hoberena izateaz gain, ekologikoan izenpetua dago, eta Nafarroko Bazkalekurik hoberenetako bat da, aurtengo urtean ikusi den bezala. Gure ingurumenaren, tokiko ekonomiaren kontrako eraso bat, gainera inposak eta bidez ezarri nahi dutena, udalez gaindiko eragin plan sektorialaren bidez, gure erabakitzeko ahalmenaren gainetik, eta gainera, batzar nagusia gabiatu zuen herri galdeketa debekatu dute, beraz, lur komunalak espropiatu nahi dizkigute multinazional bat emateko, eremu babestu baten erdian, tokiko ekonomia eta lehenengo sektorea xeatu behar digute, eta gainera, ez digute hitz egiten utzi nahi. Ematen duenez, baztan, sakrifikatzen ahalden eremu bat da Nafarroako gobernuaren dako, bai landa eremua eta baztan lehen gaiak lortzeko eremu bat bihurtzen ari gara, meategiak, arrobiak, urtegiak, bigarren etxe bizitza bat egukitzeko lekua bihurtzen ari gara, eta guk bizitza duinak nahi ditugu gure eremuetan bizitzen segitu ahalizeteko. Eta ez dugu inposaketek onartuko. Eta akitzeko, legealdi honetan ikusi dugu, Nafarroako Parlamentuan parte hartze foru legea onartu dela, klima aldaketaren kontrako foru legea ere onartu dela, baina badirudi, baztan ez dela Nafarroa, edo hemen ez direla aplikatzen lege horiek. Parte hartzearen foru legea berez, erabaki esparruak herritarren gana hurbiltzeko planteatu ziren, baina hemen ez dira planteatzen, eta proiektuak inposaketzen zaizkigunez, guk inposaketa hau salatzen segituko dugu, eta gure ugibidea, gure tokiko ekonomia eta gure ingurumenaren defensa segituko dugu lan.